hasieratik hartukot. Vale, re izango zen, vale, tonika. Dileia da. Re izango zen tonika, a ver. Bat, leheno induen bezala, bale? Oitzen juteko baita zuek gauza hauek musika ez jakien, haizu, interesantea jakitea ni ustez, nola funtzionatzen musikak. Eta, sobreto, musikari izatenak, ze da arazo handi bat, askotan, leheno ikastezan modun behintzat, ze pasatzen zen partitura, dena partiturakin, ez? Oso ondo daudela partiturak, bale? Ze azken finean, hor daukatzu jatzita, eta detaile guztik, eta bar. Baina, nahi behintzat pasatzen zaiten, nik akordeoia ikasi nun. Eta pasatzen zaiten, irakurtzen oso ondo ikasi nun, eta jartzen nun partitura, da, irakurtzean eukan, igual la primera lista ez, baina, bolta batzuk eman da, nahiko errez. Baina, enekin zen nintzen jotzen. Zero. Jotzen nintzen, zuri jartzen baizue bezala liburu bat aurren eta irakurtzen hastezea ez, baina ez dakizu ez da hizkuntza hori zein dan. Da pixkat sensazioi. Eta gero gitarra nintzen jotzen, hor realmente kontuatu nintzen, beste mundu bat zehola ez musikan, realmente zala ze gitarrakin ez nun ezer irakurtzen, como mucho tablaturak diala hor jartzizuela nun jarri behatzak, ez? Eta gitarra da instrumentu bat oso kaotikoa notekiko, ez? Oso zaila irakurtzea, konparatzen beste instrumentu batzukin oso zaila notazioa irakurtzea, musika irakurtzea gitarran. Horregatikan hainbeste erabiltzea, akordek eta asko kontrolatu bai. Eta horraz nintzen dena pixkat ulertzen hobeto, eta gero ja konservatorion da ikasi nunen, hor ja, harmonia eta bidena ze garrantzitsua ez, eta sobretodo ulertzea ze izan jotzen ze. Ulertzen malin batzut ja ez daukazu, ez zaizu aztuko, ez da gauza bat behin ikastezula eta jazta hortako erabiliko ez, da betiako erabilizakozun zerbait, ez, eta ulertzen malin batzut da, hau da, abesti hau bezala, edo, hau da, lehen esan izuten, baldau, bost. Nik ja, abesti daten zutenen, más o menos, bakit, ze akorde, ez dakit, exactamente ze akorde dan, ze izen daukan, baino, bakit dala, hau lehenago akorda da, hau laugarrena, hau bost. Ja, belarria, puntu hortaino entrenatu daukat ez, eta jarraitu bat entrenatzen, ahalik eta hoena izateko ez, detektatzen gauzak. Baino, hoi posible da, eta da, praktika, eta, kostiente izatea, hoi iten. Orduan, ren geuden, esan dut, orduan, ren bat lau bost izango zen, re, mi, fa, sol, laugarrena, eta la, bosgarrena, bale? Orduan, hemen kintak hain naiz jotzen. Kintak dia bi nota bakarrik, bale? Akordek bi notako. Eta eukiko enon re, la bere gainen, eta sol. Bale? Baita jotzea da, bale? Guatzen aurra. Lehenengo paseatakot. Sol. Re. Re. Berdina estrofa. Hemen ja irikiteu, ja ez dut. Oain artean nintzen palmute da sokak tapatzea hemen, bale, pixkat tapatzea hemen, eta sensazio, sokak airen hau izango zen.
Eta palmute dau. Bai? Diferentzia hori da. Vale, palmute erabiltzea asko, vale, rock and rollen eta metalen, sobre todo, metalen pila bat. Nahi ikusi jarraitzen zuen hemen jendea, o ja dena juntzea den, o... Jude, gero ez da gehiago. Tope, ze ondo. Ni eskerre menoteatik dena bide, benetan. Nire lehenengo estreno ontan egoteatik. Ia esan guztua nago, Ikasten eta bitarten erakusten baita. Espero etzuek de guztua egotea. Jarraituko, hor irikitea, vale? Hor estribilloa da. La, sol. Berriro errepikatzea, leheno esan dizutena. Bat lau bost, vale? Kasu honetan bat bost lau. Vale, baina oso garrantzitsua jakitea. Edo zein tonotan zaudela, bat lau bost nun daude. Estribila iguala da, baina irikita palmute gabe. Solo. Horra aldatu itea harmonia, ikusi zuen, askotan pasatzea hoi solota edo puente edo zati ezberdin batea pasan nahi danen abestia, akorden ordena edo aldatu itea. Eta kasu honetan, lehenengo akordea zen. La. Eta re. La. Re. Sol, re, la, hor sinte. Estribillo. La. Sol. Baita, komentatu baitzut, hemen hainitzan kintaken jotzen, bilatzeko eta netzako erresago ite zaitelako. Gero, hor, puskatzeunen estribilloak ez, asko zobeto sonatzen kintak eta hemen betiko akordek erabilita ez, baina kasu honetan, remai horrei, kendu behar dio behatzago ez. Da, soka gehiago daude, airen daude sokak eta soka gehiago erabiltzeiteu. Baina, realmente, bi nota ega jotzen bakarrikan errepikatuta daudela. Gero sol baita, betiko sol, baina hau kenduta, bale? Hau da, ACDC erabiltzeitun akordek, realmente. Eta sonatzeute, como hundigo, hor jarrikot bukaera, da ingot akorde. La. Sol. Vale, komparatu re hau, quinta, eta hau. Da, como, da gorputza hondigo hauka, da sol baita hau, edo hoi, da brutalago sonatzen. La. Sol. Vale, ikusi doa bestia más o menos nola dijoan. Komentatu nahi zuet baita, oain arte gaur ikasituten abestik ez, netzako, goatzeko esan ditzueten angatik, bale? Ja hainbeste dauzkat atera eta olako abestik, más o menos sonatzeit nire burun zein dan datorren akordea, ez, noa dijoan abestia, orduan, nahiagot hasta ez idatzi partiturak, bale? Partiturak edo giak.
Bale, nik deitziotenak guiak, izango zela, jarringo, Word bat adibidez. Hemen dauzkat prestatuta, adibidez, lehenengo abestiana ez. Directamente, hau da, whatever you want, eta jartzet intro gitarra, bale? Bakitela zein introa, da, gero, hemen jartzea jakiteko horren daola, bale? Eta letrak, bale? Letrak, jarraitzeko nola abestu seguramente inbarko duen, hor jarritu letrak. Eta gero beste modu bat izango zen, adibidez, get back hemen daukat, ez? Hau inun, basikamente, atera jarri get back akordes eta pagina batetikan, kopiar, pegar, eta ez da pediatu, bale? Osea, realmente ikasiet, gaur ikasiet hor, direkto, atzo jo nun, baina ez nitula akordek lehenago behiatu ez. Baina, hola etortzeia, eta ondo dago, abestin bat, hola komplikatugoa edo balin bada, hau oso erabilkorra da ez. Eta baita, itet, incluso letra gabe, vale? Garbigo eukitzeko eta bakarrikan eukitzeko zeak, bakarrikan akordek, ez? Jarri akordek, konpaseka eta hundigo ikusteko baita, ez? Hoi askotan erabilizan, eta bidez guen dela gutxi jonun untzakin, eta, karo, untzako deitu ziaten, kontzertua baino aste bete lehenago. Eta berral nun jo behaiekin. Eta, claro, aste baten ikasi behar nizan nun repertorio guztia, orduan, hor bai nitula, aunque abestik ez izan oso zaiak harmonikoki, bale, oza, akordek, gaur egon gehan bezala ez, dau bost, sei, bai, hor sartzituzte, baina, claro, hainbeste abesti, kortek eta ikasteko, bai erabilinula, zeak ez, txuletak, digamos, txuletak edo, akordeen hau ez, letra gabe izango zen, bale, baina letrakin. Osa, letra gabe, baina, akordek jarrita. Eta asko ja, buruz banek izkintal, baina nahiago izan hon baita kontzertua eraman iPada, eta iPaden euki hor, zea ez, komentatu zenun gaina, antzeko diak kantutan batzutan erreza dela liatza. Bai, oso erreza. Gaina hoi, pasatzea ez, adibidez, untzan da, abesti asko, bat abestikin antzekotasun aukate, orduan, abesti batzuk ezautzen ditu, baina beste batzuk eneuzkan entzun da. Eta, de repente, aste baten, dena xurgatzea, horregatik esatet entzutea oso importantea, baina, aste baten ez dizut denbora ematen, asimilatzeko, ez, abesti guztik, korte guztik, hemen solioa da, hemen nik sartzen naiz, orduan jarri nituen apuntatuta, gauza klabek, ez, gorrin jarrita, hemen, zu sartzen, intro, gitarra, tal, hemen paroia da, gauza horiek jarri nituen da, azkenen iPad aukin hor, noizin behin behiatzen nula, ze nahiago nun ondo jo, eta noizin behin hor iPadea behida egon, gehiago egon hor kontzertu zea iPad gabe eta ezer, baina metindo bai fallos, ez? Orduan, bai olain, eta gehiotan dein izan, eta Xabi Solanokin hasi nintzen jotzen berdintxu izan zen. Eta dituziten baita aste bat lehenago edo, eta dena ikastea hor zati guztik, eta baita eman un iPada jartzetola kenperan hor, pedaleran ondon, eta horrekin ez, gero ja, abestik ikasteituzu ondo, eta ja kentzuzu ez, netzako komodona da ezer gabe jotzea, sin duda alguna, vale? Osea, askoz gehiago disfrutatzet. De hecho, iPadakin da nahonen, ez eta inbeste disfrutatzen, zen nago como pixka pendiente eta hola. Vale, orduan, esplikatuta, gozen jarraitza, The Middle. Ateako tasierako melodia, a ber. Claro, hor, nola, izango naizen gitarra bakarra, ez dakit zein barkoten, igual akompainatuko dit pianoako la beste hori ton iteko, porque bestela, ez dakit nola... Ahora. Ezaket baita akordea mede quinta, tercerakin.
Hori. Vale, melodia izango zen, agar berriro. Eta ya normal. Mutekideak on bai nahiago kintakin. Hor sonatzeu gitara batek como U2 bezala, bizkat efektoakin, errepikatuta bezala. Probatuko, programa honek daukan beste gauza hon bada, entzun dezaketela, aber zer da hon reproduzitzen eskubitik edo ezkerretik bakarrik. Batzutan gitarrak nola egoteian ezkerren da eskubin paneatuta, bale, oza, bakoitza alde baten, entzute haukazu exactamente zeidan iten horietako bakoitzak. Ja, jarriko got, hor. Ezkerreko. Kambioa notatu da, bera. Eskubiko. Guain sartzea esan detena efektoana. Guain efektoa. Eta hau da ezkerreko. Sonidoa eta dena ezberdin hau batean. Horrero. Hemen gehiago etzuta. Efekto bat bezala hauka. Nik uste dela hori ren oktaba sartzea. Pero sol... La bakedo. Nik uste dengo ditula hemen kintak, baino agudon. Zela. No, kintak eta batzutan tercera baita. A ver nola gatzea, mara? Leia jarriko pixkat. Olako zerbait ditegu, ez? Hariko berriro hartin. Jesus, la. Hemen solo ator. Re mayor. A ver, horriteu, zera, otra eza bere txikitetu ora. Hora, ligatu. Tekite exactamente lo mismo.
Jarriko politiko. Vale, berriro. Olako zerbait ditu, bat? Ahora sí, bai. Oso grabe nahi da jotzen dena. A ver, no hay tocado. A ver. Igual ahorita. Vale. Vale, bueno. Hor soloa atatzeko, lasaitasunak egin hartu behar da. Berriro. Oi, te gustet? A ver, berriro. Más o menos, ¿vale? Como nahi zor zehaten. Horra oktabak ideitu. Horrako zerbait. Horra da, re mayor, eskala iotzen, bale? Eta horita lehenengo soka iren utzi eta bigarrena jotzen joan nik uste dut. Holako zer. Vale, soloa, a ver, osoa. Berriro.
Da gero. No barretu. Horako zer da, bale? A ber, guatzen izan dena, Oh yeah, 8 más o menos, ¿no? Vaya chapa os estoy metiendo, baina hola da realidadea, vamos, eta bastante azkarra nahi ziten hoy. Solo asko puedo tardar mucho más, baina bueno, hola baita presiopen nago, eta guendikan gehiago betza daukat. Vale, y yo que velocidad, zeon 175, vale? Jarriko eta 185. Arriba. Vale. Abaneko. Vale. Soloa ya bastante dominado. Euneko egun jarriko du, vale? Euneko 87 ahí va soloa. Este ven, que ha ido un poco así. Joder, con el la. Sol gehiago egiten zaiko. Nola sonatzen, horrek beti solea joten. Iepa, Fuera. Bueno, bastante, ¿no? Ya zenbat abesti guaz. Bat, bi, hiru, lau, bost... Hau 6garrena. Que guai. Ahi da izaten produktibo. Goiz produktiboa. 10 hasi. Baina, jendea jarraitzea hemen. Mila esker benetan, denoi. Hondikan ez behiatzu jarraitzen Twitchen. Eman segir da, hola gaina
indeten logo guapo bat, bueno, logoa GIF mierda bada, baina solo, bueno, la lik bat da dena grabatu nun, zuentzako hor, jarraitze jatzuneantzako, horra azalduko zate. Vale, osoa jokot, a ber, ze mutatatzen. Hasiatik, ba. Hostia, jaztu naiz, hasierako hau. Vale. Ahora. Amen, ja. Agudo sartzezio. Eta estribillo. Da. Sol. Edo zer gauza komentatzeko balin maukatu, komentatu lasai, galderak, edo zer gauza. Estribillo bat. La. Sol. Barriro. Guain solo ator, ¿no? ¿Usted? Ahí va. Don't write yourself off. It's only in your head you feel left out. Look down. Just do your best. Do everything you can. And don't you worry what the bitter has. They're gonna say. It just takes some time. Have the right. Everything will be just fine. Vale, hor bukaera egitau. Gozen bukaera jartzea. Azkeneko buelta izango dago. Ahora. Oidek. Ahí está. Este tema.